Gurera dator Jon Astiazaran! Hau da, Jon! Gabon! Kaixo, zigor? Kaixo! Gabon! Gure kaixan Jon da zigor sagardoaren embajadorea edo. Zondo? Iruin sagardetiko semea, eta berak erakusten digu sagardo munduaz ez dakiguna. Zu kirolaria, Bai. ostalaritzakin erlazionauta, eta plaza gizona. Bueno, plaza gizona, ba. Baita ere, pixkat. telebista aurrean daukan erretolikarekin. Antza pixkat daukagu, ez da? orduan. Bai, orduan. Kirolari ere bazara? Bai. bai. Kirola barrun beti. Mendian korrika ibiltzen zara ziur bezala? edo? Mendin korrika ez oinez gehiago. Mendian normal, persona normalak bezala. Korrika nekatu iten. Sagar biltzen beneko kirol bada, horri biltzea... Hoi baino gehiago ere bai, biok nahiko txikiak, bat 74. Hortxe, azken nikon bat iruro eta iru, nik uste gaizki zegoela, baina, bueno, bai. Igualak izango zarete gainera, azkenean. Antzeko. Gaur ikasiko dugu, Jon. Ba, bueno, pixka bat Iparragirren ondu geha, Hernanin zuk sagardua gustoko daukozu? Bai. Etxian normalean arduak egin nahi, baina guztua juten ez. Aurten estrenatu zu demoraldia, edo... Ez, ni artista naiz izten sagardotegi, irikitzen baino izten. Demoraldia itxi egiten zuzu. Demoraldia itxi, eo giltzak ikunda... Sagardotegia itxi. Bihar noa, astarbe sagardotegi dagoaz, urrekin geratu gara, laguna, gurekin Xuberoan lanian indakoa, eta hor batzen gara Xuberoako lau langile hoi, eta afari egiten du urtean behin, eta astarbe batu gara. Eskuminak eman gure partez. Emango dizkiot. Eta baltzenekin zuk Euskal Herritikan kanpo sagardoa de bai egiten dela? Bai, bueno, aurten txiloekin suertatu zaigu, Alemanian aurkitu genuen, eta ero Suitzara egin genuen olako irtera baita, eta han ere aurket sagardua, bueno, bai, sagardua zen. Oso goxua ez, baina sagardua zen. Diferentea, ez da? Bai. Diferentia, ez da zekusirik emenguarekin, baina bai, aurkitu genuen, bai. Bai, Euskal Herritikan kanpore bai sagardoa egiten da, eta Alemanin, Fraintzin, Ingalaterran, Polonian, Ameriketan, Mexikon, Txilen, kriston leku pilatan egiten da sagardoa. Asturiasen? Bai, baitare, gertuago. Hori da. Iparragirre sagardotegin egondu ginen, Hernanin eta Arantxak bere etxeko ateak irikizizkigun. Bazen ikustera. Zein da sagardoaren historia? Nondikan dator sagardotegien ohitura? Gaur, Hernanira etorri gera Iparragirre sagardotegira. 15. mendean baserri hontan sagardoa egiten zen, eta gaur egun sagardo lanetan 3. eta 4. belaunaldiak jarduten dira. Zure familiak aspalditikan sagardoa egiten du, zuk suposatzen dut, nik bezala txikitatikan ezagutu duzula, ezta? Besteik ez dugu ezagutu, Jon. Gure kasuan ez bakarri sagardoa ez dakizuenean, baina gurean baserri bat zan. Aktibidade bat sagardoa zan, sagardoa nik aktibidade bezala esaten dudanean ez etxerako, baizik eta profesionalki kanporako, eta hortaz aparte baratza eta ganadua gendun ere. Geroztikan, ona, zer aldatu da? Nik gogoratzen dudan sagardotegia, hasieran txotxan zan dastaketa bat, gure sagardoa eroste zuten bezeroak probatzeko eta aukeratzeko sekupeletik erosi nahi zuten sagardoa. Gero bihurtu zan da horri izan zen aldaketa handia, afaltzea etortzeko leku bat. Asteazken batean, larun batean baina askoz lan gehiago egiten zen. Gaur, bueno, noa jungea. Emakumeak garai hartan sagardotegira ez ziren etortzen. Emakumeak gu neskako eskorretan sagardotegia joaten ginen, tortilla banatzea, baina eske emakumeak sagardotegia etzian joaten, apuro ematez izun. Etzan debekua, zean oitxura. Anekdotaren bat badiguzu kontatzea? Gertatu zitzaian behin ikasten neola, jekin itzan goizeko 7:00, soinuak etxean jesten naiz eta sagardotegin aia eta konpainia. Ez naiz guatzen Lazkao txiki, Michelena, zein horietakoa zian. Nik miresten dudana da, hainbeste edan arren, ez zutela tanta bat lurrea botatzen. Keragarrizko historia dezue atzean, eta hori dana bilduta dezue? Etxeko ateak iriki ditugu, jendeak ikusi dezan, da zuek ere ikusi nahi bazu, Jon. Pentsa nola aldatu diren gauza, kamarada,
Duela urte batzuk, asteazken gorri batean, lan gehiago egiten zuten sagardotegian, larun batean, asteburuan baina. Bai, hola zan, gauzak dexente aldatu dira. Baitare ez desberdintasun gizonezkoen da emakumezkoen artean ez da. Emakumezkoak tortillak egitea juten zian, eta gizonak ondo pasatzea, bertxotan egotea, eta beste desberdintasun bat adibidez zan, leheno sagardoa, txotxeko sagardoa oso desberdina zen, etzan txotxetikan hartzen kupel gutxiago zeuden, 3 kupel, gehienez, 4, eta txarrotikan edaten zan. Pitxarretik. Pitxarretikan, juten zinen upelea, pitxarretikan hartzen zan, mailea ematen zan, eta hortikan servitzen zian. Bai, eta inorretzan juten afaldu gabe, beak kontatzen zigun, hori, azkenean denontzako maila betia zeon, baina norbait gehiago, etortze baldin mazan, beti lekua egiten zitzaion, bai. Orain beste negozio bat dago montatuta honen azean, ez da? Azkenean beste planteamendua da, eta asko aldatu dira gauzak. Hori hemen, probatuko ditugu kanpokoak, Jon? Bai, histori bitxik kontatziaz aparte, sagardoa dastatzen egon du ginen. Eta kanpoko sagardoak, sagardotaz aparte, Iparragirren 3 sagardo mota egite dituzte. Bat, betidanikako sagardoa, hemengo sagarrakin eta kanpoko sagarrakin egindakoa, bigarren sagardo bat sagardo ekologikoa, eta 3. sagardo bat jatorrizko izendapena daukana. Haiek probatu genitun. Ate daizkizuet etxean genitxun botella batzuk, ezta? Hauek lehen urtean Inglaterrako katatik sobratutako sagardoak dira. Hau organikoa da, ekologikoa. Hau berriz zuritzen erosi nun, Suizakoa da. Eta hemen ditugu likor batzuk, adibidez, hau da, Trentokoak dira, italikoak. Eta likor hau sagarrana da ere, eta hau bai Austriatik ekarria dago. Egin ditugu munduan zehar leku desberdinetako katak, Alemanikoa, Frantzikoa, Estatu Batuetakoa, eta agian egin ditugun kata guztien artean produktorik hoberen haua izan da. Lantxa, kontatu iguzu pixkat ze sagardo mota desberdin dituzuen etxen? Bale, hau Iparragirre ohikoa, betiko sagardoa. Gero daukagu jatorri izendapen konbentzionala, normala, Iparragirre, jatorri izendapena eta ekologikoa. Orduan, zerbitu ditut betiko sagardoa basoan, eta sagardo hauek dudarik ez berezia diala, eta horregatik kopan berezitu ditu. Behin probatu dugula Euskal Herriko sagarrekin egindako sagardoa eta ekologikoa, orain, ze tokatzen zaigu? Betikoa. Betiko sagardoa. Hori da, honekin etopa ingo dugu. Hori sagardo demostrazioa. Mundukoak, hemengoak ere klase diferentetakoak. Onena zein, Jon? Denetikan. Honena, igual ni ohituta nagolako gure sagardoa, ez da, eta gehien gustatzen zen egitena hoi da. Baina badakit, lehengoan kliente batzuk egon nintzen, txiletarrak, eta botila bat ekarri ziguten, eta deixente antzekoa zen, eta beste munduko... Hango sagardoa? Hango sagardoa, Txilen egindako. Ona? Bai, ona? Bastante ona.